Kaixo, Joritz Otaño naiz, Petritegi upategiko familikoa, 6. generazioa. Niretzako ostalaritza bizitza estilo bada. Azkenean guk hori bizi izan dugu eta egia esan da horrekin disfrutatzen dugu. Ikusten dutena da, nahi viajatzi asko gustatzen zait, eta konparatuz gainontzeko herrialdetekin eta azkenean sozializatzeko modu bat dela. Asko gustatzen zaigula edo mahai inguru batean eseitzea, o terraza batean, edo olako tokin batean, eta nik esango nuke sozializatzeko modu oso politia dela. Nire familia izan dudan, noski, ama eta aita, baina bai ni eta bai nire nahia urte gaztiak ginela gehatu ginen aita gabe, eta hor puntu hortatik aurrea gure aiton amonek bai importantzia edo garrantzia hartu zuten gure gaur egungo baloretan. Guretzako familia hitzak garrantzi handia dauka, lehen esan bezala ni 6. generazioa naiz, Petritegi 500 urte betetzen ditu, eta guretzako nolako garrantzia duen ikusita nire legatua izango izateke segida izatea. Gure aita hil eta hortikan denboa gutxia, bere Aizarnazaleko lagunak Sardoteira etorri zian, sagardua dastatzea eta ja berandu zen. Eta espuela eskatu ziaten. Agizu azkenean espuela dela azkeneko tragua. Eta kasu honetan irikinien kupela bat, erantzuten, eta ja pixkat istea gindu zen azkena ginelako ez. Eta horako baten atentzioa ditzea eta izu, espuela esan deuta. Si ja azkeneko tragua ean deuta, baina eske Aizarnazalen espuela bodega guztia probatzea da.